Hirugarren tandan jokatu dute bandera. Donostiarrak eta Hondarribiek hartu dute estropada burua eta bien arteko lehia estua ikusi dugu. Lehen luzean Torrekua aurretik ibili da. Bigarrenean Ama Guadalupekoak gainditu du. Hirugarrena oso-osorik pare-parean egin dute eta laugarrenak erabaki du. Bi traineruek estriborrera jo dute. Donostiarrek olatu bat harrapatu, Bizpahiru segundoko tartea zabaldu eta bukaeran arte aldea kudeatzeko gai izan dira. Atzo Bilbon ies egin zion garaipenak, baina gaur etxean ez du barkatu. Iaz bezala aurten ere fabrika bandera Donostiarrak irabazi du eta lidertza eskuratu. Atzo bezalaxe gaur ere ibili ingea eta importantena bi eremu oso desberdinetan, Donostien eta Bilbon, eta gutzako garrantzitsuna hoize, bagabiltzala eta gauza ondo joaztela. Hondarribia bigarren izan da 5 segundora eta Urdaibai hirugarren 12ra. Erlojuaren kontra aritu behar izan dute bermeotarrek bigarren tandan. Gaur bildutako puntuekin onenekin batera egingo dute arraunean datorren astean.